mazu ezoi presio hori, herri ezberdinetako eta erakunde ezberdinetako eragileekin hartu emanetan egon bartzat, kamaratik kanpo gainera. Esango nuke, egunerokoan, presioa, tensio puntu hori edo, bizi dugula tokiko kazetariok, azken finean, oso gertu gaudelako gertaeretako protagonisten gandik, gure iturrien gandik, gure irakurleen gandik, orduan, hori oso presente daukazu lan egiten ari zeanean, ez? Kaso redakzio batetik, Donostitik, Bilbotik edo ez dakit nondik, beste distantzia bat daukazu eta, alde hartatik lasaiago egin dezakezu lan. Herrian bertan badakizu, hanka sartzen badezu, hurrengo egunean kalea zapaldu orduko, belarrondokoa jasoko dezula edo oso ondo egin badezu, zorionak jasoko dituzula, ez? Orduan, uste horrek laguntzen digula baita ere guri zuhurtziaz jokatzen eta bi aldiz pentsatzen informazioak lantzerako garaian. Presioa edo bai zuhurtzia hori guk ere sentitzen dugu, gertutasun horrek eragiten dagoelako. Niri gertatzen jat askotan, albiste oso potoloetara joan barik, ostiral iluntzi baten kalera urten da, gaur ez dut jasoan boto postontzian, zer pasatzen da banaketarekin, olako gauzak egunero gertatzen jakuz. Edo ez dakizea albiste, WhatsAppera heldu, hau ez tozu ondo idatzi, eta hori ez dau bialdu Madrileko ez dakinok, hori bialdu dau, zure ondoko kalean bizidan ez dakinok. Eta albiste potoloekin ere gertatzen da, eta guri inoz gertatu jaku zuhurtzia horren ondorioz, igual albiste bat, badakiguna klik asko aukingo dauzen, eta interesa pizten dauena, ez publikatu. Inoz egin dugu. Empatiagatik, pertsona batekin berba egin dugulako, mesedez eskatu digulako, eta nik uste dut batzutan, zuhurtzia horrekin, pauso bat atzera ematen dugula, ez kasu askotan, baina inoz eman dugu, baina gu ez gara damutzen horretaz. Iruditzen jata empatia hori gertutasun horretan eduki egin behar dela, jentearekiko eta gure komunitatearekiko, ze gu gure komunitatearen parte gara. Ez dago komunitatea eta gero edabidea, gure kasua meintzat holan sentitzen dugu. Tokiko edabideek badaukaten beste tasun bat edo keria ere izan daitekeena da edabide generalista gehala, orokorrak, ez? Denetik eskola on bada ere kazetari batentzat, baina noski denetik ezin dugu idatzi, ez? Eta joera bat bada edabide askotan, kultura, kirola, politika, gero gizartea, ez dakit aterki zabal bat ordena gizartean sartzen duguna, baina gero badaude beste elementu batzuk, ez dakit, esango nuke zientzia, edo ekonomia, edo industria, olako alorretan, motz xamar gabiltza orokorrean, salbuespen. Horre bidea egiteko dago, eta behar bada ere tokikon sarete egin daiteken zerbait da? Hori da. Azken finean gure edabideen tamainari erreparatuta, lantalde txikiak baldin baitugu, gehienok. Ez dakit 2 lagun, 3 lagun, 4 lagun, denetik egitea tokatzen da, hori biztan da ez. Bai, horregia da, tokikomeko jardunaldietan askotan datu kazetaritzari buruz berba egiten dela, ez? Ez dakit zenbat informazio batu, grafikoak egin, hausnarketak, ondorioak, horrekin lotura daukien pertsonei elkarrizketak egin, historia kontau, eta azkenengo urte honetan saretzenen bidez, EITB-rekin ere elkarlanean, bagabiltza horretan lanean, ze ez da erreza, batetik datu horiek lortzea herri mailara arte, eta gero horrek kudeatu, eta gainera hortik historia kontatu, ez? Orduan, bagabiz formakuntza jasotzen, eta bagabiz horretan lanean teknikoki be, hori modu errez baten gure irakurlei helarazteko. Beraz, bada gure kezketako bat, zelan heldu datu kazetaritzaren mundu horretara gauzak txukun egiteko, baina bai, zaila izaten da. Ustet guk, tokikook, bauzkagula zailtasunak, gadeziak eta erronkak, baina bauzkagula aukera handi bat. Eta da, elkarrekin gauzak egiteko kapaz baldin bagea, gainditu ditzakegula hainbat. Zailtasun edo ezintasun. Ustet hori aigeala ikasten eta ikusten, eta ustet horrek ilusio ere pizten dula gure edabideetan, ze ikusten dut badaola aurrera egiteko aukera bat, ez? Eta uste hori izan daitekeela, elkarrekin egitea gero eta gehiago.
oroar kanpotik gurekiko begira da, euskarazko tokiko edabidekiko begira da, uste duna baina askoz hobea dela, ez? Bai, Jone. Bueno, Kataluniara joan ginenean, talde nahiko, ez dakit, 5 edo 6 joan ginen, eta impresio horrekin itzuli ginen, ez? Ikasteko gogoz joan ginen eta gauza batzuk ikusi genduzen, interesgarriak, baina egia da, azkenengo urteetan tokikomen bidez aurrera pauso asko emoten ari garela, eta beste leku batzuetan ikusten ari direla, elkarrekin errezagoa dela aurrera egitea, ez? Agian beste leku batzuetan elkartzen dira gauza puntualak egiteko, Bai, lobby lanak egiteko. Lobby lanak egiteko, baina ez agian kazetaritza berarte bajatu eta kazetaritzaren ikuspuntutik elkarlan hori sustatzeko. Nik uste eta harridura sortu zula. Tokikon ze punturaino iritsi da, tresna komuna garatzera, ez dakit nola partekatzen dugun gure, ez dakit, salmenta komertziala edo gure kudeaketa egiteko moduak, eta gero eta nolabait taldeago garela, eta horrek harridura eragiten dira, beraiek biltzen dira, baina aldi berean kompetentzia modura biltzen dira kudeatzaileak, kudeaketan ikuspuntutik. Hemen sortu dan eredu honek, harridura sortzen du, eta inbidia pixkat ere bai.